laguntza eskatu duen mendizalea. Txanda! Hemen! Mesedez! Erreskatatzera goaz, txanda! Eskerrak etorri zareten, gorriak pasatzen ari nintzen. Zer gertatu zaizu, lesioren bat, erori gintzara, galdu. Asko zokerragoa, familia barbakoa bat egiten ari naiz. Jasan gaitza. Zentrala, uste baino okerragoa da. Familia barbakoa bat da. Entzun duzue? Familia barbakoa bat. Txanda. Eta bazkaria prestatzera behartu zaituzte? Horretan koinatu ari da. Txoizoak erretzeko sekretua aiztoarekin zulotxoak egitea duk. Izterdia bota barritek, bestea lehortu egite dituk. Dena da, tzakiat nola txako dien. Txingar kaskarra egin duk eta... Ai, koñatu! Sentitzen dut berendu etorri bagara. Ederki sufrituko zenuen. Senarra ez da ni baino okerrago pasatzen ari. Nire amagin arreba sangria edaten hasi da. Sangria? Bere alaterako zaituztego hemendik. Azkar, emakumeak eta umeak lehenbizi. Ez, utzi umeak hemen. Ez dago hoiek aguantaterik. Baina gero itzuli nere bila! Atu! Sentitzen dut, ez gara itzuliko arriskutsu egia da. Zure kuñatuak gitarra atera du. Ikusi mendizaleak, baso eta zelaia, berdin doktor gainera,